Bueno, esan duen bezala, harriakin hasiko geha. Nola guentxe buru bela herria izan harriakin, horrekin gustatuko ziteiten hastia. Zeratikan, usten dut horrekin diozula eta markak lortzen aizeala eta Arabako lehendabizikoa izan zela 100 kiloko harria jaso zuen, ez da, emakumetan. Berez, lehendabizikoa naz, baina urao bategaz edo... Ofizialki. Bai, ze berez ez dakigu beste neskaren bat egon den edo ez, baina berez plazetara ez dira irten eta ez dituzte euki markak ofizialak. Orduan, momentuz ofizialki, bai, lehenengoa naiz. Ondo. Bueno, guk ezagutu zintugun konki zen, baina guen harri jasotzen topera zabiltza eta nola zizinen hor derrepente harria jasotzen? Nola izan zen? Izan zen, berez, kasualitatea, ze justo pasaren urtean hasi nintzen, da ezin nun entrenatu arratsaldez errugbian. Da orduan azkenean errugbira jokatzeko behar duzu taldearekin entrenatzea, ez da bakarkako lan bat. Eta orduan lagun batek proposatu zidan Julen Díaz, uste zurekin egon zela, Uri Zaharran. Bai. Baina Zaharra, Uri Zaharra, artista hutza. Esan zidan, zu erakutsiko diazu mugikortasun lanak malgutasuna eta lortzeko, eta ni irakutziko dizut zelan jasotzen diren harriak. Benga, joan nintzen arratsalde batez harriekin ibiltzera, frogatzera, eta, 75ko zilindroa jaso nuen, ze ez gen euskan neskentzako harririk edo asteko harririk, eta, gustatu zitzaidan, beste erronka bat. Eta, ona, baina hola hasi, behingoagatik hasi, eta gero hortikan, lehiatzea jutia, o plaza jutia hortikan, beste urratz bada, ez da? Bai, ez daukazer ikusirik entrenatzea etxean bezala, ez, harritokian, edo gero plazara irtetea, hor nervioak eta kontrolatu behar dira, eta hainbeste jende zeuri begiratzea bakarrik, eramatea hori zailtasun handiagoa da. Baina, momentuz ez daukat presio handirik berrian eizelako. Ondo da. Iten desuna handila izangoa eta danotzako gona egia esan. Eta zezan behar izan Durana. Hau, noiz arte jarraitu dira zu? Harrian zabe buru belarri eta zein da zure metak esatean bezala, o noaino nahi zu iritsi? Aldudan altuen ailegatzea, ez? Momentuz disfrutatzen dut... Zu dana tope, itezu beti, zu beti dana topea. Gauza begiratzea non daukan zure gorputzak mugak, ez? Eta mugak aurkitu arte, disfrutatzen baduzu gainera, hortan ibiliko naiz eta saiatuko naiz, aldik eta markarik hoberenak egitea, eta albadut hainbat txapela ateratzea, prestatuko tetxeko horma. Txapelaz betetzeko. Ona. Eta noiz izan zen 100 kiloko harria altzatzen nuen eguna? Noiz izan zen, da nola proposatu zinan oitea plaza baten, da esatezun bezala hor, juezakin da dana? Atera zuten harri programa uste dut 3. urtea dela, ateratzen dutela, eta esan zidaten, apuntatu nahi duzu, ez dakiz eta, benga, bale. Azkenean apuntatu ginen eta suposatzen da harri bakoitza tokatzen zaizula holan sorteo bezala, ez? Da niri tokatu zitzaidan 100ko errektangularra jasotzea. Da nire bizitza osoan ez nuen inoiz bez hartu 100ko errektangular bat. Zilindroekin eta ibilitan nengoen, baina 100ko errektangular bat ez. Eta errektangular bat berez ez da ere. Da hilabete batean tokatu zitzaidan ateratzea eta behintzat paperron bat egin behar zen. Markarik ez, noski, ze hilabete batean ez dizut denborarik ematen, baina behintzat ailegatzea besteak zeuskaten mailara edo, saiatu behar ginen horretan ibiltzen. Azkenean, tokatzen zaizun harria, atera behar duzu aurrera, eta, ondo. Artista utazea, danei aurre ite jozu, eta gainea lortu iteituzu gauzak.